jarraituko dugu Gatiburen Euritan dantzan abestiarekin. Hurrengo partaideak ere ilusioz daude, primeran pasatu dute entxeguen momentu horietan eta gaur iritsi da azkenean guztion aurrean eurek prestatu duten dantza hori kantua egiteko momentua. Aterkiekin etorriko ote dira Euritan dantzan egitera? Ikus ditzagun, txalo bero bat! Apa, kuadrilla! Hartu lekuak lasai. Oso ondo. Prest. Hori data. Bizirik nau, ta hola sentitzen nau, topera nau, geure ez da geldituko. Venga, txaloiek!
A ber, nire eskumara. Kokatu hemen, publikoari begira. Jugara pizka bat aruntzago, erdira. Bueno. Ze, euririk egiten aldu. Ez? Nik euritakoekin ikusi zaituztet eta badazpada prestatuta ateatzea erabaki dut. Bueno, zelan primeran ez da? Bueno, kenduko dugu, zen ikuste, libratuko dugula, Aizu, barkatu, Ez daude apurtuta, ez da? Bale. Ikusi zaitut nola, plas, Zelako praktika. Zuek ze, ez zaite ausartzen? Ez, ja. Ni ez da ere, Berarentzako orduan, Bitan gainera. Ikusi dut hortik eta, baina primeran, Bueno, zuek ze, nola sentitu zarete? Oso ondo, ez da? Primeran. Lehen hor barruan urduri, Eta listo, ja, bukatuta. Orain penarekin? Ez, bueno, listo. Ba, orduan ze, jasoko dugu hau edo utziko dugu hemen merkadillo moduan? Jasoko dugu. Bai? Venga, bagoazen orduan. Oso ondo bat, txalo bero bat hauendako ere. Bikain egin dute,